Ari da ene Amazonia. Basamortu triste bat nuen aintzinean, kolore maitatuak lurrundu lanoan. Lakaberena ona da, baina niri eguzki irribarretxoaren kontua gustatzen zait. 1981ko ekainean, Lemoizko erreaktorearen goialdean 5 metroko eguzki antinuklear handi bat agertu zen. Nuklearren aurkako borrokari ekarpena egiteko modu ikusgarria izan zen. Eta hau ni dakidan bati gustatuko zaio. 1981ko abuztuan ibaien lehen jaitsiera ekologista egin zuten Arga ibaian. Hurrengo urtean Urumeako lehena gehitzen da eta hurrenez hurren Euskal Herriko ibai gehiago. Mota guztietako baltsa eta ontziek errebindikazioa, irudimena eta festa uztartu zituzten. Simulakroak ere egin ziren. Istripu nuklearraren simulazioa egin zuten Iruñako Gaztelu plazan. Plazako kioskoa behar bezala papereztatua eta apaindua, Lemoizko zentral nuklearraren maketa bihurtu zen. 500 pertsona inguruk parte hartu zuten, baina polizia agertu zen eta uste baino lehenago amaitu zen simulakroa. Hire zardadeko berotasuna, sasoi baten! Sasoi baten, zaldi baten gainean, eta orain... Eta orain munduko nagusia izan al duzu, hi? Nortzuk, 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 nortzuk lagunduko dizute. Egon! Eta Kontxako bidoiarena, 1985eko irailean, hondakin erreaktiboei buruzko Londresko 9. konbentzioa ospatzen zen egun berean, Donostian ikur erradioaktiboa duen bidoi bat agertzen da Kontxako badiako uretan. Sekulako alarma sortu zuen, bainulariek babes zibilari, poliziari, osasunari eta udaletxeari egindako deien ondoren, udaltzaingoak hondartza itxi eta onkologikoko aparatu batekin neurketak egitea lortu zuten. Faltsua zen, bidoia txalupa batetik bota zuten uretara, isilpean nuklearren aurkako ekintzaile talde batek. Ekintza azaltzeko komite antinuklearrak eta ekologistek zabaldutako oharrak honela zioen. Gaur gezurra, bihar egia. Tira, eta karakolak gustatzen zaizkizue, gustuko dituzue? Bai, bueno, bai. Bai, Bai. bai, bueno, horrek konbentzimendu handirik ez zegoen, Goieri? Barraskilo operazioa egin zuen Seaskak 85ean, dozenaka ibilgailu abiadura txikian zirkulatzen hasi ziren aldi berean trafikoa oztopatuz eta blokeatuz. Baiona eta Donibane Lohizune artean batetik eta Donibane eta Hendaia artean bestetik. Turistak noski, zur eta lur. Seaskak banatu zituen liburuxkek arrazoia argi eta garbi uzten zuten. Euskararen aldeko ekimen bat izan zen. Oreka aurkitu nahian zorabiotan, hobe ditut hitzak utzi hizkiz hizkilotan, tintarik geratzen ez bada pozaren estilotan, niri kolokan jartzen zaizkit denak, pozak nola penak bizi borrokan, malkorik nola ez isuri irri orotan, dena garbiago badoaz zirriborrotan. Oraingoek zein lehengoek, ez dakit gehiago erraiten ahal duten soek, gauzek hor diraute gaur estutzen naute lehen babesten ninduten besoek. Bat gehi bat bi batek daki nola hitz egin beste barne bati, matematikoki ez dagoki toki guzitan zer erabaki. Entzun hau, kartutxa da, 1986an baita ere, ze urte ona, bide batez. Mendigarbiak talde ekologistak Etxalarko ehiza postuetan bildutako 360 kilo kartutxo eta zabor Nafarroako Diputazioaren Ehiztarien Elkartearen eta Euskalpiel dendaren aurrean utzi zituen ehizaren aurka egiteko. Eta hau, batzuek gogoan izango dute, eskalatzaile talde bat Irurtzungo Biaizpeko horma batean zintzilikatutako plataforma batean egon ziren zintzilik Leitzarango autobiaren proiektuaren aurka protesta egiteko. 15 egun eman zituzten bertan. Ba, goazen gehiagorekin, 90ean lurretik 100 metrora 60 eskalatzaile 24 orduro txandakatu ziren Atxarteko harrobiaren horman jarritako plataforma batean. Harrobi hori Labargorriko eskalada horma historikoa jaten ari da, esaten zuten. Esaten zuten harrobia ez zela bateragarria Urkiolako parke naturalarekin. 36 egunez jarraian egon ziren eta gero jaitsi egin ziren negoziatzen jarraitzeko. Baina 91ko udazkenean berriro zintzilikatu ziren. Esneak ere askorako eman du, 91ko maiatzan hainbat abeltzain beraien behiak Bizkaiko gobernu zibilan sartzen saiatu ziren. EHNko abeltzainak esneagatik eta haragiangatik ordaintzen ziren prezio merkeengatik protesta egiten saiatu ziren horrela. 1992ko apirila. Adreiluz estali zuten Hazparneko Chambre d'Agriculture eraikinaren sarrera. ELBk antolatutako ekintza izan zen, esnearen prezioa ez zela bete salatzeko. Eta beste bat ere topatu dut, 1993ko martxoa. 200 abeltzain sartu dira Angeluko Leclerc supermerkatuan eta Xomseko esne zentraleko ardi gazta prezio neurrigabean salgai dagoela egiaztatzean, gazta merkatuko bezeroen artean banatzen hasten dira, azalpen liburuxka bat banatzen duten bitartean. Intsumisioaren kontuak ere askorako eman zuen. 1990ean herri intsumiso horrela aldarrikatu zen Lezoko herria udalbatza batean, eta alkateak eta udalbatzako kide batzuek bere buruari egotzi zioten erabaki hori hartu izana. 1992an egin zen intsumisoen aurkako lehen epaiketa Euskal Herrian. Iñaki Camacho eta Manuel Llera Donostiako probintzia auzitegian agertu ziren zerbitzu militarra egiteari uko egiteagatik. 93an egin zen alkate intsumiso baten aurkako lehen epaiketa. Manolo Campos Etxarri Aranatzeko alkatea eta Espainiako armadari ez laguntzeko udal akordio bat betetzeagatik epaitu zuten. 6 urteko desgaikuntza berezira eta 100.000 pezetako isuna ordaintzera kondenatu zuten. Aztertuko ditugu beste egun batean horrelako ekintza gehiago, baina orain saioari hasiera eman beharko diogu. Simon Negrin italiarra etorriko da gurera, Rodariren aditu hau Euskal Herrian dago ahoz aho jaialdiak gonbidatuta, eta uste dut sorpresatxo batekin etorri dela gurera. Datorren ostegunean atarratzen hasiko den korrikaz ere ariko gara, Euskal Herritik kanpo nola ospatzen den ezagutuko dugu. Berlinen eta Bartzelonan ibili gara ate joka. Gaur glaukomaren mundu eguna da eta Xabi Arrietak horren inguruko ikerketa bat elkarbanatu nahi du gurekin. Eta lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat ere entzungo dugu. Ba, horixe, ongi etorri guztioi, martxoak 12 ditu eta osteguna da. Hau, bigarren kafea da. Zuekin, Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Zuekin, Julen Goikoetxea Ormazabal, egun on. Ormazabal. Zein da Ormazabal gure aurkezleen artean? Hartu arnasa, eh? Julen Goikoetxea? Ormazabal. Nola da zure? Orbegozo. Orbegozo, hori da. Saiakeran ez hil behintzat, Goiuri? Saiakeran ez hil. Tira, esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera, bigarren kafearen 1146garren saiora, martxoak 12 ditu, goizak 10:20, eta gu hemen ja mahaia osatuta gabiltza, ze bost gaude mahai honen bueltan. Eta egunero bezala txata hemen daukagu, zerbait idatzi nahi baduzue, esan digute, egun on, Gorkak aipatu du, nere maite duta da, gaur hutsune handi bat dokumentala emango dutela Zumarragan, eta 80 hamarkadako heroina eta drogen testigantzak bildu dituztela, eta bi emanaldiak tope daudela sarrera guztiak bukatu direla, beraz, pozten gara. Gaurko dantza zoragarria, liluragarria, ederra, tomaia, zorionak, hori dena aipatzen dute gaur egia da. Ez dakit, gure gonbidatuak ere parte hartu duela, eta oso ondo egin dugula koreografia mai, ongi etorri, esaten dute, eta hartu arnasa Goiuri. Bai, egia da, itotzeko zorian egon naizela. Egunero bezala maite dutak elkar banatzen, hasiko gara, eta nik aipatuko dut maite duta. Ados. Beti zuei eskatzen dizuet, eta gaur ni hasiko naiz. Kontua da, egon nintzela aurrekoan Olatz Salvadorren kontzertu batean, eta kontzertu hortan, bueno, abesten ditu, ba, azkeneko diskoko abestiak, baina baita abesti zaharragoak ere, eta badago une eder bat dela korapilatzen entzuten ari garen abesti hau kantatzen duena. Eta une horretan berak, egiten duena da pixka bat aldendu egiten dela mikrotik, eta orduan jendeak abesten duela abestia, hor a kapela, antzokian, goxo, mundu guztia baita ahotsa neurtzen, ze ikusleak normalean ez dira abeslariak, izaten, eta Olatz jartzen da gitarrarekin, eta aldentzen da pixkanaka mikrofonotik, eta orduan, ba, entzuten da jendea a kapela abesten, eta hori egin zuen aurreko kontzertuan, aurreko ostiraleko kontzertuan, eta ederra iruditu zitzaidan, baina bereziki ederra iruditu zitzaidan, sekulako grazia egin zidan TZ-ak nola entzuten ziren. Hau da. TZ-ak? Bai, publikoa abesten ari zenean, Korapilatzen jarraitzen badugu. TZ horiek antzokian entzuten ziren, ez dakit egongo da, azalpen bat, eta agian, soinu teknikaz eta dakienak jakingo du, baino bereziki entzuten ziren T Z-ak. Korapilatzen jarraitzen badugu hori abesten zuenean jendeak, ba, hor a kapela. Eta sekulako grazia egin zidan, eta oso ederra iruditu zitzaidan, eta gaur nentorren TZ horiek aldarrikatzera. Hori da nere maite duta, TZ horiek. Tira, Eneko, eta zuk ze maite duzu? Ba, Zan, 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 zan. Bira, nere maite dutak dira txutxumutxuak. Ui. Zurrumurruak eta kotilloak, neri horiek gustatzen zaizkit. Eta elkartzen naizenen lagun batekin, eta kontatzen dianen, badakizu honi ze pasa zaion? Neri horiek gustatzen zaizkit. Ah, bai? Bai, egia da gero ez naizela, bueno, gero ez naiz horien inguruan hitz egiten egoten, baina entzutea eta tartetxo horiek komentatzea, ba, gustatzen zait. Eta zuri norbaitek esaten dizunean, bueneko gauza bat kontatu behar dizut, poztu egiten zara. Bai, egia da, bai. Gertatzen Onartu zait. beharra dut. Bai, bai, nik ere onartzen dut gustatzen zaidala. Eneko kotilloak kontatuko dizkizut jarri dute txatean. Zeinek kontatuko ditu? Gorkak jarri du, Gorkak. Eneko kotilloak kontatuko dizkizut, era. Bai, zu kontatu. Nik Ah. dena jasoko ditut. Gorka asko ibiltzen da euskal kulturaren eszenan eta jakingo ditu hainbat kotillo, beraz, gero kontuz zer egiten duzun informazio horrekin. Eta Julen, zuk zer maite duzu? Ba, begira, nik maite dut hasiera batean, Susto moduko bat ematen dizuten gutuna jaso eta gero hainbesterako ez dela ohartzen zarenean. Ogasuneko gutunak eta horrela? Adibidez izan liteke, horrelako osasuna edo aurreko batean jaso nuen derrepente nire herriko udaletxetik karta bat eta ez zen, handik 15 egunera egingo zen lunch baterako gonbidapena, <laughs> bazegoen horrela izen mordo bat, kode mordo bat, zenbaki mordo bat, ordaintzeko ez dakit zer eta badaki zer, eta Ui, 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 ui. zen ibilgailuaren, bueno, zirkulazioko zergaren kontua, eta bueno, aurtengo azken urte honetan, ba, zoritxarrez auto aldatzea tokatu zait, eta bazen, ba, nahiz eta helbideratuta egon, ba, udaleak egin zuen gauza batengatik, ba, lehendabizikoa ordaindu egin behar nuen, eta gero hemendik aurrerakoak, eta jaso nuen, eta ez nuen ezer ulertzen. <gasps> Oi. Egia da horrelakoetan gainaz, irekitzen duzunean gutuna ja sartzen dizun holako antsiedade moduko zerbait, eta nahiz eta gauzak oso ondo azalduta egon, ba, susto hartzen duzu, bere garaian ere ogasunarekin izan nuen horrelako sustotxo bat, eta gero, ba, kasu honetan udalera bertara joan nintzen, eta esan nion, aizu, barkatu, hau jaso dut, eta gero azaltzen dizunean, eta esaten dizunean, ez, izan da guk izan dugun gorabehera baten ondorioz, lehendabiziko ordainketa hori egin behar duzu zergarena, eta gero hemendik aurrerakoak, ba, helbideratuta baldin badaukazu, helbideratuta jarraituko dute, baina orduan egiten duzu. Uf, ze lasaitu hartzen duzu, ez ziren sekulako kopuruak, baina horrelako erakunde publiko, administrazio, ogasun eta horrelakoekin rolloak izatea baino hobea da, eta bai. normalen esan dudana, ez dira izaten lunch baterako gonbidapenak, baizik eta <laughs> hau zor duzu edo hau gaizki egin duzu. Beraz, maite dut, ba, hasiera batean susto hartu eta gero konturatzea edo esatea, jakinaraztea norbaitek, ez dela hainbesterako. Eta nola dagoeneko gurean dagoen eserita, Mai Gorostiagari ere galdetuko diogu bere maite duta. Mai, egun on? Epa, itxaron segundo bat, eh? A ber, entzuten zaitugun? Egun on guztioi, bai, bueno, nire maite dut, a ber, maite ditut atzetik datozen belaunaldik. Eta bai, da, anekdota, atzoko pasadizo bat, ez? Atzo izan genuen gala nagusia, ahoz aho jaialdian, Tolosako Leidor aretoan, ez? Dakizuenez, Tolosan, ba, hiru ikastetxe dago, ba, kristau eskola, ikastola eta publikoa, ez? Eta ni gogoratzen naiz txikitan, joten ginenean horrelako ekimenetara, ba, antzokira, Iparragirre antzokira edo Leidor antzokira edo, sartzen zala, ez, ikastetxe bat eta beste ikastetxe bat atetik sartzen zenean, hasten ginen txistua, oihukatzen, bronkak, eta horrelako lehia zegoen ikastetxeen artean. Orain dela 20 urte antolakuntza moduan ere bai, zer antolatu, eta gauza bera gertatzen zela. Eta atzo guztiz kontrakoa. Sartu zen lehenengo ikastetxea, eta bigarren sartzean, he, Naia, he, kaixo Ñaut, he, aupa Garazi, eta hirugarren ikastetxea, he, beida hor dago ez dakit zer, momentu batean pasillotan besarkatzen elkar ikastetxe ezberdinetako umek. Beraz, sinisten dut etorkizun polit bat izango dugula, eta maite ditut izugarri atzetik datozen belaunaldik. Mira ze polita. Gure gonbidatu bereziari ere galde geniezaioke kontatzeko guri maite duten bat, saiakera egin dezakegu. Ze guk hemen txantxetan askotan egiten dugu italieraz eta cosa fai eta horrelakoak esaten ditugu, ez? Cosa fai esatea, italieraz egitea, ba ez hainbeste esatea ere, akaso gehiegi izango da, asko xamar izango da. Baina esaten badiogu kontatzeko racconti, ez dakit racconti esaten den, qualcosa che ti piace? <laughs> Qualcosa che ti piace. Qualcosa che ti piace. Qualsiasi, a me? Sì. Mangiare. Mangiare. Ok. Ba, jatea, horixe, oraintxe eduki du esperientzia, benetako bigarren kafeko esperientzia gure gonbidatuak dela. Maite duta galdetzen dizute, ez dizute abisatzen lehenago maite duta galdetuko dizutela, eta esaten duzu burura etortzen zaizun lehenengo gauza, eta gure gonbidatuak esan du berak maite duela jatea, mangiare. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Aipatu dugun bezala hementxe dugu Mai Gorostiaga ahoz aho jaialdiaren baitan oso lanpetuta dago, baino egiten dizkigu horrelako bisitatxoak eta gainera beti oso ondo inguratuta. Gaur etorri dira Simon Negrinekin eta galdetu nahi diogu Mai Gorostiagari ea zer moduz doan ahoz aho, nahiz eta bueno, oraintxe kontatu berri duenagatik maite dutean, ba aurreikusi dezakegu ondo doala, ez da Mai? Ba, bai, oso oso ondo atzoko gala Tolosan, ba, izugarria izan zan, bueno, lau artista puska holtzan, ume guztik liluratuta, irakaslek bai, bukaeran bai gerturatu ziren ume dexente artistei kasu egitea, galderak egitea, eta hoi oso oso polita da, ez? Behin bukatuta gala edo ikuskizuna, ba, solasaldi, sortzen diren solasalditxo horiek, ba, oso interesgarri dira eta oso politak. Iganden izan genuen izugarrizko tailer bat, Andres Roldan kolonbiarrarekin, kraki box edo, bueno, kartoizko kaja batzuk, rodillo bat jarri atzean, linterna batekin, eta orduan itzalak, itzal txinatarrak eta ipuinak nahasten dituen tailer bat, eta hor egon ginen 12 ikasle hola familiarra, guraso, kumek, zein, bueno, interesautak, eta oso oso giro polita, bai, Andre, atzo, adibidez Oñatin izugarrizko ikuskizuna, bai, hunkigarri, ze sentimenduarekin egiten dun, ez dakit oso oso gustora, ja, Ekuadorra pasata, lasaiago, guain gozatzen jaialdiarekin, bai. <laughs> Lasaiago zaude? Ba, esan, bai, batzutan, ba, beti daude como etapak, ez? Bai. Eta orduan, ba, lehenengoa ikastaroa, ea, ondo joten dan, eta bigarrena, ba, gala, eta ja, gala pasata, guain bihar lehiaketa, ba, horrekin, Ordizian izango da, lehiaketaren lehenengo fasea, 5 partaide daude apuntatuta, eta horrekin, ba, pixka bat urduri, bai, ez? Horrelako ekimen bereziak, ba, beti antolakuntza aldetik lan pixka gehiago ematen dutela, jende asko gaudelako, koordinatu behar duzu dena, baino, bueno, galtzagorri pilo bat ondoan, bere lana egiten, eta bai, oso oso pozik. Ja badira edizio dexente, eta ja badaukazu zuk, zure esperientzia eta gauza batzuk, ez? Ba, formato batzuk errepikatzen direnak, gero beste, berrikuntza batzuk, baino edizio bat egiten ari zarenean pentsatzen duzu hurrengo edizioan? Askotan bai, eta zuzenean gainera, osea, zeu ze ikusten duzun, eta hau hurrengo urtean ez da gertatu behar berriro, adibidez, edo beste batzutan abentura bat egin eta ziztu bizian konturatzen zara, hau finkatu behar dugu. <laughs> Edo ez dakit horrelako atzoko adibidez, hoi, ez, ikastetxeen arteko hori, ez dakit, niretzat oso oso polita da herri batean, ez? Lortzen badugu hori leku guztitan, ez? Horrelako harremana sanoak izaten edozein ekintzatan, nahiz eta ezberdina garela, logiko da, baino gero bat goaz, ez? Gainera kultur ekintza batera. Ba, horrelako gauzak azpimarratu behar dira, eta nola dela, ba, sustatu behar dira. Aurten adibidez daukagu ekimen oso polita Tolosan, haurren hiria proiektuari sortuta Francesco Tonucci italiarraren sortutakoa, haurren hiria. Eta, bueno, pasa den urteko konsejuak, umek eskatu zuten belaunaldien arteko harreman gehiago izatea, batez ere aitona-amonekin. Eta gauza hon entzun dugun, eta Isabel Agirre Sarobe, Tolosako 6-7 jubilatuekin ari dala berreskuratzen pasadizoak eta anekdotak, eta astelehenen hasiko da ipuin horiek kontatzen Tolosako ume guztiei, laugarren mailako ume guztiei. Ez al da polita hori? Oso ederra. Bai. Belaunaldien arteko harremanak uztartzeko, entzuteko, bestela galdu egingo liratekeen historiak, lantzeko entzumena baita ere, ez? Batzuetan, umea garenean denbora guztian guk kontatu nahi ditugu gauzak eta guk, hitz egin nahi dugu, baina entzutea oso, oso garrantzitsua da, eta Isabelen hitzetan, hori oso pozik dago ikerketarekin, berak dio anekdota batzuk errepikatzen direla, osea, sei pertsona oso ezberdinak, baina badaude gauza batzuk elkarre kontatu dutela. Kuriosoa da bai, horren artean batzuk ez dira Tolosara, baizik Tolosara etorri dira beranduxiago, dira herri txikietakok, eta guain hemen bizi dira. Horren atzean bai dago ikerketaren bat, ez? Guain dala 50 urte herri txiki baten jaio eta bukatzen baduzu herri handian edo Tolosan edo, ez dakit horren atzean, ez dakit nola interpretatu, baino istorio bat dago, edo istorio asko daude horren atzean. Idatzita ez dauden istorioak, eta hori da justo Isabel, berreskuratzen ari dela. Ondarea, da hori. Bai. Beste norabait begira geundenean etorkizuna ginenean. Tira Mai, eta zer kontatuko diguzu, norekin etorri zara? Boa, ba, Simonen Green, aspalditik gu 3-4 urte egon gara saiatzen edo erakartzen, bakizue beti daukagu horrelako zerrenda, ez, etorkizunean ekartzeko, eta ez dakit, hemendik pasa da Kiko Cadaval, hemendik pasa Ifigenia Krakridoni, hemendik pasa da Nicolas Buenaventura, hemendik pasa da Aldo Men, hemendik pasa dira narratzaile asko urte hauetan, eta Simone erreferente bat da, ez dakit, guk Italiatik ekarri genuen behin kontalari bat, Fabiana Costa, baina orain dela igual 18 urte hola, eta Italian berak dion bezala, narratzaile gutxi daude, bida antzerkin edo, ez, oholtzan, hau, opera edo musika aldetik izugarrizko lana egiten dute, txotxongiloekin ere bai, baina kontalaritzan ez daude hainbeste, ez? Eta nik esango nukela, ba, Simone erreferente hutsa dela, eta ikasiko dugu pilo bat, eta gainera Rodarin aditua, eta bakizue programan, ba, Rodari zale garela, ez? Bai, aipatuko dugu agenda lehenago jakiteko Simone non egongo den, ze gaur martxoak 12 da, osteguna da, eta gaur Elgoibarrera joan behar zarete. Bai, sarrerak agortuta orain dela 3 astetik. Bai, Elgoibarren hasi ginen orain dela 3-4 urte jaialdian, eta izugarrizko antolakuntza daukate, maite ditut hango arduradun, porque ez dakit asko maite dute kontalaritza, eta hango liburutegia bihurtu da bai hitzaren tenplu bat, eta bai eskertzekoa da. Simone Negrin egongo da Elgoibarren gaur. Bihar, Ordiziko lehiaketan ibiliko da artista gonbidatu moduan, eta bueno, eskertuko dugu, bai, euskal kontalarik hortxe egongo garelako, eta gero larunbaten, dago plan polita Tolosan, 5:30 Andre Roldan umentzako Berazubiko auzo elkartean, eta 7:00 Intu Jai espazioan bukatuko du Simonek bere ibilbidea hemen. Bai, bukatzen denean, jaialdia, edizio bakoitza bukatzen denean, etxera joaten zara eta jendea falta zaizu etxean? Hutsune bat, bai. Bueno, egia esan gero aste bat o aste pare bat burokraziarekin, ba, que si fakturazioak ez dakit ze paperak, beti balantzek eta horrelako gauza, baina egia da que bai, faltan botatzen duzu jendea ondoan. Gainera, osea, niretzat pasa dala urte bete, osea, 2 aste, baina hain intensoa da. Andrerekin, adibidez, Andre Kolonbiarrak gurekin 5 egun nola, eta badirudi 2 hilabete nagoela berarekin, o gaudela berarekin, porque azkenean solasaldik, bolo batera, beste bolo batera, ez dakit zer, intenso, oso intenso, eta bai, hutsune sentitzen da noski. <laughs> Esan duzu bihar, ipuin narrazio lehiaketa egongo dela, agian parte hartu nahi duen norbait entzuten ari da, parte hartuko duen norbait entzuten ari da, badaukazu gomendioren bat beraientzat? Honestidadea, zintzo izan zure buruarekin. Askotan saiatzen gara beste bat izaten. Nik entzun dut ez dakit hori eta estilo horre ere, Imitatu eta hori kontalaritzan ez du ezer funtzionatzen. Zu zeu izan, historia barneratuta daukazu seguro, ez ikasi memoriaz, baizik eta <laughs> badago, esaten dute frantsesez, recuore, ez? Bueno, bihotzara berriro ekarri, ez? Recordare, berriro ekarri bihotzara eta ez burura. Eta hortik kontalaritza hortik sustatzen da. Guk hementxe baditugu galdera batzuk, Simoneren tzako. Moldatuko gara, aurretik, galderak badituelako berak, badakizu gu saiatzen garela hemen nazioarteko artistak etortzen direnean, ba, moldatzen eta euskarara ekartzen, beraiek, kontatu nahi dutena, beraz, lehenengo galdera egingo diot Simoneri. Rodariren lan asko maite dugu irratsaio honetan, hainbat monografiko egin ditugu bere lanari buruz. Hunkitu ginen, neguko joko olimpikoetako, Galiren, poemarekin laster, entzungo dugu. Egiten dugu, ez, Rodariren aldarrikapen bat, ez, fantasiaren gramatikarena, ipuinaren munduari eskaini zion guztia mahai gainean jarri behar dela. Zer da zuretzat Rodari, zer kontatzen diguzu Rodariri buruz italiar bezala? E Gianni Rodari, non è mai passato di moda del tutto, perché ancora oggi chi fa un corso di scrittura creativa normalmente, saccheggia a piene mani dal libro La grammatica della fantasia. Ma a parte questo, ora è più di moda, che mai, perché, ha tutto un aspetto antibellicista che per molti anni. Non si capiva o comunque non si sentiva attuale, perché poi passati gli anni 60, 70, 80, passata la seconda guerra mondiale, non c'era questa necessità. Ora che sentiamo sempre di più vicina la guerra, torna molto attuale questo discorso antibellicista di Gianni Rodari, e comunque tutta la sua parte di fantasia è una cosa meravigliosa per me. Il libro Racconti al telefono è la sua opera che io preferisco, e dove c'è questa fantasia non matta, ma una fantasia che dimostra soprattutto un amore verso la realtà, verso i personaggi meravigliosi. Bueno, kontatzen dugu Simonek Rodari ez dela inoiz modaz pasa, bereziki idazketa kreatiboko ikastaroetan asko lantzen dela, 60 urte beranduago jarraitzen dela, fantasiaren gramatikaz idatzi zuena erabiltzen dela ikastaro hauetan, eta oso interesgarria baita ere kontatzen diguna Simonek esaten duelako modan jarri dela berriro bere jarrera antibelizista, ze agian 60, 70 edo 80ko hamarkadak pasa ondoren, jende askok ez zuela ulertzen gai hau, ezta? Gerra urrun zegoenez, ez duzu hainbeste ulertzen zergatik, hainbesteko azpimarra gerraren aurka egite horretan, ez? Baina aipatzen du Simonek orain gerra presenteago dagoela, gehiago ulertzen dela, bere jarrera, gerraren kondena hori, gerra bere istorioetan hain presente egotea. Kontatzen digu, baita ere istorio horiek zoragarriak direla, umeentzako, baina ez hain ume ez garenontzako ere, eta telefono bidezko ipuinak direla bere gustukoenak, eta hor badagoela fantasia, baina fantasia hori ez dela, eromenetik eratorritakoa, ez? Errealitatearekin oso lotuta dagoela, eta hor nabaritzen dela Rodariren begirada xamur hori. Se não esqueces quem eu fui, sou enfim. Galdetu behar diogu baita ere, nola ikusten duzu zure lekutik Euskal Herriko ipuingintzaren osasun kulturala? Ze harreman daukazu Euskal Herriarekin, nola ikusten gaituzu zuk, zein den zure begirada? Allora, questa è la mia prima volta in Euskadi come narratore orale, per quello sono felice e ringrazio Mai per questa possibilità. Io vengo una volta all'anno, vengo una volta all'anno in Euskadi, vado una volta all'anno a Bilbao, perché ho creato una cosa mia che è fare attività in italiano per chi studia l'italiano. Faccio spettacoli, seminari e curiosamente in Euskadi c'è solo italiano, si impara solo alla EOI di Bilbao. È una cosa, un mistero, non si sa. In Galizia ci sono 11 scuole che hanno italiano e in Euskadi solo Bilbao. Comunque, vengo a fare questa cosa, quindi conosco il pubblico di Bilbao. E rispetto alla narrazione di Euskadi, sì, ho conosciuto artiste. In incontri, festival o la scuola che si fa a livello statale con AEDA, ho conosciuto Dorleta Cortázar, Erika Lichette, Anna Pica e la sensazione che ho avuto vedendo alcuni momenti della loro arte e vivendo con loro è di una profondità speciale. Io ne parlavo questo con Diego Magdaleno, che è un meraviglioso narratore dell'Andalusia, e tutti e due ci siamo rimasti emozionati al vedere la profondità di questa, che non è serietà, perché alcune di loro lavorano anche col clown, è proprio un sapere qual è il tuo luogo nel mondo, è veramente emozionante. Kontatu digu, oso harreman txikia izan duela Euskal Herriarekin ahozko narrazioari dagokionez, hau da, kontatzera, ez dela etorri eta beraz poz-pozik dagoela, hemen egoteagatik lehen aldiz zentzu horretan, baina aipatu digu urtero etortzen dela, baduelako bere lekua ahozkotasunaren munduan, ikuskizunak eta ikastaroak ematen dituela italieraz, italiera ikasten dutenentzat, Bilbora joaten dela, han dagoela italiera eskola, besterik ez duela topatu, Galizian askoz gehiago daudela, hemen bitxia. Kontua da askotan etortzen dela Euskal Herrira eta baduela harremana bereziki Bilboko publikoarekin, ez da? Baina aipatzen digu bestalde artistekin ere harremana izan duela eta topaketetan asko ezagutu dituela, emakumeak denak,. Dorleta Kortazar, Erika Liquete, Ana Pica, eta topaketa horietan sorpresa handiz, ba, ikusi duela sakontasuna hitza erabili du, sakontasun handia dagoela, eta horrek arreta eman ziola, ez seriotasuna, ze berak ere aipatzen du, komedia lantzen dutenak ere badaudela, eta baina sakontasun bat topatzen diola, euskal kontalaritzari, badagoela kontzientzia bat, ze lekutatik ari garen, munduan zein den gure lekua eta nondik ari garen, eta hori nabaritzen dela. Bai, por cierto, Aeda hurrengo topaketa Euskal Herrira dator, hau primizia handia da, ba, azken asteko albistea, ekaina bukaeran uztaila hasieran Aedaren topaketa, Oñatin Arantzazun egingo dute, beraz eskola hori hurrengo topaketa tokatzen zaigu eta eskertzeko bai. Che quell'uomo perfetto che volevi tu non l'hai capito mai. Io sarei pronto a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese. Tira, eta zer erakutsiko diguzu ahoz aho jaialdian, nondik joko duzu? Allora, in questi giorni io farò qualcosa di Rodari, <laughs> ovviamente. Ovviamente. Ovviamente, perché <laughs> Cosa fai? Cosa vuoi fare se non Rodari? E, no, soprattutto con il pubblico, in un'occasione del pubblico familiare, infantile, è quando io tiro di un autore, perché anche se mi dicono che io con il pubblico infantile si diverte, io lo faccio bene, ma mi stanco, metto molta energia con il pubblico infantile e allora chiedo aiuto a un autore, in questo caso <laughs> Rodari. E invece per il resto a me piace molto creare storie reali. Io cerco nella realtà, faccio un po' di investigazione nella realtà e trovo storie interessanti e do forma di racconto. Però negli ultimi anni, soprattutto da quando sono andato la prima volta in Colombia, ho capito che il mio essere italiano anche è una cosa curiosa per il pubblico e allora porto anche una parte del mio essere italiano, storie familiari o comunque il punto di vista italiano, e allora ci sarà anche questo. Ba, kontatzen digu, noski Rodari pixka bat ekarriko digula, asko erabiltzen duela bere ikuskizun familiarretan Rodari, egiten dituela umeentzako ikuskizunak, ondo moldatzen dela, baino nekagarriak egiten zaizkiola, asko nekatzen dela, eta orduan horretarako ba, behar duela ba, Rodari bezalako makulu bat, ez? Horrela, horretan apoiatzeko. Eta helduekin aldiz bere istorio propioak aurkeztea gustatzen zaiola, istorio errealak kontatzen dituela, beraien bila ibiltzen dela, ikertzen joaten dela, topatzen dituela ba, kontatzeko moduko istorioak eta forma ematen diela, eta horrek asko asebetetzen duela, eta aipatu digu, aitortu digu, ba, Hego Amerikan egon zenetik, ba, hor agian gehiago konektatu zuela bere nortasun italiarrarekin, eta nortasun horren kontzientzia hartu zuela, eta beraz, ba, agian hemen Euskal Herrian italiartasun hortatik tiraka arituko dela, ze, bueno, badakiela publikoari ere, ba, interesatu egiten zaizkiola, ba, Italiako istorioak entzutea. Bueno, ba, ederra kontatu diguna, ez da, Mai? Ba, bai. Oi, kontautorea ere bada, ez? <laughs> Askotan ahazten dugu, bueno, literaturako ipuinak, ipuin tradizionalak eta beste batzuk, ba, ipuin propioak kontatzen dituztela, esango nukela kontautore ederra dela, Simone, eta ez dakit magia egin dezakegula. Noski, hor badago. Zer daukagu, ea zer daukagu, eta horrela egiten igual handitzen dugu, eta lortzen dugu zerbait egitea Simonerekin. Esan dugu sorpresa bat bazegoela, eta Nik ez dut astakeri rodariana dela. Ez ez dakit ze, baina bueno, Simone eta Rodari jartzen badugu platero, entsalada batean, <laughs> seguro que magia sortuko dela, ez? Ba, entzun nahi dugu, beraz, joan dadila gure gonbidatua gure set akustikora, eta prestatzen joan dadila, ze bai entzule, bueno, streaming bidez jarraitzen duzuenok ikusiko zenuten dagoeneko, hor dagoela akordeoi bat, guk hementxe gure jostailuzko akordeoiaren oso tankera berekoa dela, eta joko digula zerbait, orain erakutsiko dizuegu, eta bueno, irrati uhin tradizionaletik entzuten ari baldin bazarete, gero agian gure sareetan jarriko dugu bideotxoren bat, ba, ikus dezazuten, ze Guri asko gustatzen zaigu kontalaritza, asko gustatzen zaigu musika, musika bada kontatzeko modu bat, eta beraz, ba, entzun nahi dugu zer daukan prestatuta guretzako, musika kenduko dugu, ea gure teknikari Julen prest dagoen, prest dago Julen, beraz, entzungo dugu, eskaini nahi diguna. Il mio spettacolo infantile si chiama Rodari Rodari. Quando comincio con una canzone, il pubblico mi fa il coro. È una tonteria enorme, ma dice così. Un librito en el camino me enseñó que mi destino era Rodari, Rodari. Rodari, Rodari. Rodari, Rodari. También me dijo un cuentero que no importa solo el dinero, sí, pero hay que saber contar. Con dinero y sin dinero, cuento todo lo que quiero y mi palabra es la ley. No cuento de tronos ni reinas, ni príncipes ni princesas, pero sigo siendo... Y aquí la gente dice, il rey. Pero io dico, o se mi volete chiamare con il mio nome, io mi chiamo Simone, mi chiamo Simone, me como melones, me como limones, me como melones, me como riñones, me como balones, mi chiamo Simone. Hauxe gure gonbidatuak ekarri digun sorpresa akordeoiarekin, bueno, zoragarri, badakizu entzule, orain gertatuko zaizuela, guri gertatuko zaigun gauza berbera, joango zaretela, zuen, etxera, lanera, unibertsitatera, edozein lekutara abesten. Mi llamo Simone, mi llamo Simone. Hori, abesten. Jo, Mai, plazer bat izan da, beti bezala. Mila esker, ez dakit hor eskun egongo dela Galiren poema ez, bale, bueno. Ez dakit nun daukagun, itxaron segundu batean. Aipatuko dugu, bai, ez dakit, niretzat, zoragarria zan Galikin zena, Joko Olimpiko, inaugurazioan, ez, neguko Joko Olimpikotan, inork ez zuen espero, eta Rodari agertu zen hor, ba, bueno, antibelizista poema batekin, pro memoria, nik uste dut horrelako ekimena, horrelako, ez dakit, inaugurazio handi baten, zoragarria da, eta modu polit bat, akaso. Mezzogiorno. Ci sono cose da fare di notte. Grazie Chiudere mille. gli occhi, Grazie mille. dormire, avere sogni da sognare. Gora Rodari. Orecchie per non sentire. Ci sono cose da non fare mai, né di giorno né di notte, né per mare né per terra. Per esempio, la guerra. Il y a des choses à faire tous les jours. Like wash and read, jouer and set the table at midday. Ci sono cose da fare di notte. Fermer les yeux, dormir. Avere sogni da sognare. Have ears for not hearing. There are things you must never do. Ni le jour, ni la nuit. Not by sea, nor by shore. Ni sur terre, ni sur mer. Studiare. Like wash. Jouer. Chiudere gli occhi, dormire, avoir des rêves. There are things to be done each day. Se laver. And read. And play. Mettre la table à midi. There are things to be done each night. Dormir. Have dreams for dreaming. Des oreilles pour ne pas entendre. Et d'autres à ne pas faire du tout. Ni le jour ni la nuit. Né per mare, né per terra. Not by sea, nor by shore. Ci sono cose da non fare mai. Et d'autres à ne pas faire du tout. There are things you must never do. Né di giorno né di notte. There are things you must never do. Ni sur terre ni sur mer. Not by sea, nor by shore. For example, war. Milano Cortinako Joko Olimpikoetako irekiera ekitaldiko zatitxo hau entzuten ari gara. Rodari oso presente eta Mai Gorostiagak esan duen bezala, gerraren aurkako mezua oso presente, Mai. Ba, bai, hala izan dadila. Gora Rodari, gora Simone Negrin, benvenuto. Eta bueno, eskerrik asko zuei ere, plazer bat. Hurrengo astean gehiago. Hori da, grazie mille. Grazie a voi. <laughs> Egongo gara beste batean, bigarren kafe bat hartzen. Ciao. Ciao, ciao. Avoir des rêves à rêver. We want peace, peace, peace. Una delle maggiori voci narranti della letteratura italiana per parlare di pace in musica e con la danza. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia sare sozialetan. Zein da modua begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. Nola hartu arnasa? Airea falta bada. Minera ohitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu. Minera ohitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu. Tira, egongo gara Simone Negrinirekin, aizue. Ari gara, pixkanaka, astetik astera hizkuntza berri bat ikasten, eh? Lehengo astean, Ifigeneia Kakridonirekin Greziara bidaiatu genuen, uhinekin. Gaur Italiara joan gara, eta pixkanaka ni hitz batzuk ikasten hasi naiz, baino, jo, sekulako mundu bira egiten ari gara, eh? Plurilinguistak izango gara hemendik aurrera. Buah. Niri egia esan horrela, atzekin horrela egin eta hizkuntza bat jakiteko ahalmena etorriko balitzaidake, ikasiko nuke. Polita, galdera bat egingo dizut. Bai. Kriskitin bat egin eta hizkuntza bat jakiteko, era bat jakiteko, ahalmena duzu. Bat. Zein aukeratuko zenuke? Nere kontua da bi irizpide desberdin ditudala eta orduan erantzuna baldintzatzen duela horrek. Berez, fantasiatik eta hizkuntzaren sonoridadea gustatzen zaidalako eta lotura emozional handiagoa sortzen didalako, italiera. Bai, italiera nahiko nuke, baina ez dakit zergatik oso erakargarria egiten zaidalako eta entzuten dudalako, ederra iruditzen zaidalako, oso azkar hitz egiten dute. Eta orduan, gustatuko litzaidake edukitzea, bai, jario hori eta azkartasun hori. Hori horrela pixka bat emozioei erreparatuta. Bai. Baina bestela, agian hiztun kopuruari dagokionez eta nere inguruan askoz gehiago entzuten dudalako italiera baino, arabiera. Arabiera asko gustatuko litzaidake, ze italiera jakin gabe ere hitz batzuk ulertzen ditut, ez? Oinarri bat elkarbanatzen duelako gaztelaniarekin, eta hitz asko, egiten zaizkidalako horrela errexak ulertzeko, Arabieraz ez, eta nola entzuten dudan arabiera inguruan, ba, kotilleotik Enekok aipatzen zuen leheno kotilloa gustatzen zaiola, ba nik autobusean noanean eta ondoan emakume bat esertzen zait eta ari da telefonoz eta ari da arabieraz. Ba, nere kotilleo senak jakin nahi du zertaz ari da, zer ari da kontatzen, semea berandu iritsi dela etxera, udararako oporrak antolatu dituela eta hegaldia erosi duela, edo ari da kontatzen besterik gabe estropezo egin duela gaur supermerkatutik ateratzerakoan. Kotilleoak erakarrita arabiera ikasiko nuke, baina erantzun zuk, ze Beti maltzurkeritik. Beti maltzurkeritik. Zuk zer? Ez dakit. Galdera egiten nizun momentuan pentsatu dut, eta niri gero galdera egiten badizu erantzungo dut. Ba, egia esaten nahi Zuk egin duzu ba galdera. Egia esaten nahi baduzu, ez daukat arrastorik ere. Ara? Nik ere egia esan, ez daukat arrastorik ere, baina nik uste dut txinera aukeratuko nukela. Ara? Esaten zuten orain bai. Gora egin zuela azkeneko urtetan, bueno, umeak, ez, zuk, gurasoek ba, izena ematen dute, umeak ingeles eskolara, edo frantses eskolara, edo dena delakoa, gora egin zuela, txinerako kontu honek, ze, bueno, egia da negozio gehiago Txinarekin eta horrelako kontuengatik. Baita, egia da baita, gaur egun uste dut txinera dela hizkun kopuru gehien dauzkan hizkuntza. Bueno. Orduan, ba, bueno, ba, logika hori jarraituta, ba Badakizu zer? Euskera badakigula eta euskaraz hitz egiten, Txinera joango gara. jarraituko dugula eta gure lankide Itxaso Leon Kareagak ere azken ordua euskeraz kontatuko digula. Egun on, Itxaso. Kaixo Goiuri, egun on, eta baita entzulei ere. Ba, kontatuko dugu azken ordu honetan, LAB sindikatuko kide bat Gasteizko parlamentuko atarian kateatu dela ostegun honetan, datorren asteartean deituta dagoen greba orokorraren harira. Ekimena gaur goizeko 9:30 aldera egin dute eta ertzaintzak pertsona bat identifikatu du. M17 denok grebara zioen pankartak, esku hartuta. Sindikatuko hainbat kide bertaratu dira legebiltzarrera eta haietako batzuk eraikina inguratzen duen hesian kateatu dira. Astearterako ELA, LAB, Steilas, Etxalde eta Hiru sindikatuek antolatu duten greba orokorraren aldarrikapen nagusia 1.500 euroko gutxieneko soldata propioa izatea da. Azaroan gehiengo sindikal zabal batek 138.495 sinaduraren babesarekin Espainiar Gorteei Euskal Autonomia Erkidegorako lanbide arteko gutxieneko soldata propioa ahalbidetzea proposatzeko eskatu zion legebiltzarrari, baina EAJk, PSEk, PPek eta Voxek ezezkoa eman zioten eztabaida bera ekidinez. Gaurko ekintzarekin LABek aldarria legebiltzar atarira eraman du. Eta gogora ekarriko dugu ere gaur goizean Naiz Irratiko uhinetan jorratutako kontu bat, martxoak 8an Gasteizen gertatutako eraso homofobo baten harira hainbat lagun bildu ziren astearte honetan Andra Mari Zuriaren plazan protesta egiteko. Elkarretaratzea Ikusgunek babestu zuen eta bertan salatu zuten LGTBI fobiak ez duela lekurik hiriko kaleetan. Ba, gai honen inguruan aritzeko, hain zuzen irrati honetan izan da gaur goizean Amets Martinez de Heredita Lumagorriko koordinatzailea. Oso agerikoa da, ez? Guk esaten dugu holako antzeko kasuak jasotzen ditugula, bueno, ez dizuet esango askotan, baina kasu batzuetan, izan ere gure datuen 46% antzeko kasuak direlako, ez? Espazio publikoetan ematen diren erasoak direlako, batzuetan jipoiak, beste batzuetan mehatxuak edo irainak, baina edozein kasutan espazio publikoan ematen direnak eta gaueko aisialdian, ez? Dena den, Amets Martinezek gizartearen erantzuna positibotzat jo du astearteko mobilizazioan jende ugari bildu zela azpimarratuz eta LGTBI fobiaren aurkako zein arrazakeriaren aurkako borrokak elkarrekin joan behar direla defendatuz. Ba, badakizue ohitura izaten dugula goizeko elkarrizketak ere ostera informazioaren harira ekartzea. Honen eta bestelakoen inguruan ere berri ematen jarraituko dugu eta hori guztia hamabietatik aurrera izango da. Ba, eskerrik asko Itxaso, adi adi entzungo dugu, baina orain aurrera jarraitu behar dugu korrika pixka bat egitea egokituko zaigulako. Eren sugeren itzala Santa Grazitikan zarra gaztelura eta Errigoraren auzolan eredua. eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko. Datorren ostegunean, garai honetan, urduritasuna, ilusioa, zirrara eta akaso iritsi ezina ere izango dira nagusi atarratzen. Martxoaren 19an arratsaldeko 2:30etan abiatuko da Korrikaren 24. ekitaldia. AEKak antolatzen duen euskararen aldeko lasterketak Zuberoan izango du hasiera eta 10 egunez eta 9 gauez etenik gabe ibiliko da eskuz esku lekukoa. 2175 kilometro osatu, 3436 lekuko hartze gauzatu eta martxoaren 29an igandez Bilbora iritsi eta lekuko horrek barruan daraman mezua lau haizeetara zabaldu arte. Horrela irakurri zuen duela 2 urte Garazi Arrula idazle tafallarrak mezua Baionan. Mintzairaren xeta guk dugu, erromantiko porrokatuok, pikuan bizi garenok, zozook. Halaxe zioen, ironiaz, zozo egoskor batek. Hegazti harrapari guztiek ehizatzen dute zozoa, gautarrek nahiz egunekoek. Ez omen du primaderan kantatzen, eta gure lurretan urriago dira pinu eta eukalipto birlandaketetan, tokiko baso autoktonoetan baino. Arrainak ura eta euskarak ekosistema osoa. Hizkuntzaren dimentsio guztiak izan ditzan hiztunak, gizartearen arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Basoak, soroak, plazak, lantegiak, pantailak, iruditeria. Egunerokoa hartu beharko du biziko bada, beskoitzen, eguesibarren, zein bizkarsoro orotan. Baina hemen gara, zozoen elean. Ez altxor, ez oroitarri, ez toponimia. Euskarak hegemonia hartzeaz ari gara. Ez agur bat, ez txapa bat paparrean, ez lur zatitu bat. Ez da fenomeno meteorologiko bat, ez gastronomia huts, ez borondate libreko kontsumogai. Ez da brilli-brillizko bilgarria, ez trukerako txanpona. Ez da beste. Bezala, bidaia berri baten bila. Egun horietan guztietan, gure eguneroko zereginak egiten ari garenean edo gauean lo gaudenean, Euskal Herriko txokoren batean zoro zoragarri batzuk korrika ariko dira euskararen alde. Hori ere islatzen baitu korrikak. Euskararen aldeko jarrera aktiboak etenik gabea izan behar du eta AEKako arduradunei zenbaitetan entzun izan diegun moduan, korrikak irauten duen 10 eguneko epeaz haratago, egunero mantendu behar da jarrera hori. Nola bestela. Maitasun eskutitz baten bide luzea, Xiberutikan mendebaldera. Aurtengo ekitaldia nondik nora ibiliko den? Lehen orduetan esan dugu martxoaren 19an arratsaldeko 2:30etan abiatuta, Zuberoa eta Behe Nafarroa igaroko ditu Mauletik eta Donibane Garazitik pasaz. Eta Arnegitik barrena Nafarroa garaigara igoko da martxoaren 20ko goizaldean. Erriberan barrena ibili ostean, Iruñera martxoaren 22an eguerdi aurretik iritsiko da, eta ondoren Lizarra eta Viana pasata, martxoaren 23ko goizaldean Araban sartuko dira Oiondik barrena. Eta lurraldearen ekialdetik bidea eginez, Ziorditik barrena berriz ere Nafarroa Garaian sartuko da Sakanan zehar, Irurtzun eta Lekunberri zeharkatuz. Araitz Betelu bailaratik Tolosaldera iristeko. Da totas las culturas, da la falsa de las nostras lenguas, no dai sencas consilina nun museu. Zuk, Julen, badaukazu identifikatuta ze puntutan egingo duzun korrika? Ba, egia esatea nahi baduzu, gero aipatuko dugu, baina aurten akaso Euskal Herritik kanpo egin ahal izango dute korri, ze nire herritik pasatzen denean, kasik esan dezaket ziur, lan kontuengatik ez naizela herrian, egongo, eta gero ez daukat entzun ditut, han eta hemen plan asko, inguruko batzuk badoaz, Herribera aldera eta korri egitera, baina nik ezin dut, eta akaso, aurten, gero aipatuko dugu, baina korrikan aktiboki korrikako egunetan, Euskal Herritik kanpo tokatuko zait korri egitea. Aipatu duzu martxoaren 23tik 24ko gau horretan, ez? Gipuzkoatik ibiliko dela, Tolosaldeara iritsiko dela esan duzu. Nik hor harrapatuko dut. Hor harrapatuko duzu. Bai. Gero nora doa? Gero, ba, 23tik 24ko gaua, zuk esan bezala, Gipuzkoan eman ostean, Tolosatik, ba, nolabait ere, Donostia alderuntz edo egingo du, eta berriz ere Nafarroara. Irundik pasa, eta Bortzirietan eta Baztanen ibili ostean, Zugarramurditik Lapurdira igaroko da, eta martxoaren 24an, astearte gauean Baionara iritsiko da, hortxe, 9:30 buelta horretan. Bertatik, kostari itsatsita Donostia aldera egingo dute, eta hilaren 25ean, 25 asteazkena, goizeko 9:00 aldera iritsiko da Gipuzkoako hiriburura. Bertatik atera, kostaldeko bideari jarraituz, Bizkaian lehen sartu irten egingo du korrikak, eta nolabait ere, Bizkaiko lurralde hori kanpoaldetik igaro edo zeharkatuko dute, eta berriz ere Arabara. Martxoaren 27an, gaueko 11etan, ostiral gaua, hau ere plan polita da, ostiral gaua, gaueko 11etan, Gasteizen izango da korrika. Korrika badator, Eta behin martxoaren 27ko gau hori atzean utzita, ba nolabait ere azken txanpan sartuko da, izan ere esan dugu, martxoaren 29an igandez, ba eguerdi partean amaituko dela Bilbon, ostiral gauean Gasteiz atzean utzita, Leintz Gatzagatik barrena berriz ere Gipuzkoan sartuko da, eta Debagoiena, Urola Garaia, Goierri eta Tolosaldeko zati bat igarota, Azpeitia aldera egingo du, Elgoibar aldera jaitsi, eta bertatik, Bizkaia aldera sartu, eta azken kilometroak lurralde horretan egingo dituzte, eta esan dugu, hilaren 29an goizeko 7:22 Bilbon sartu, eta Bizkaiko hiriburuan azken kilometroak egin ostean, hortxe eguerdian 12ak buelta horretan, Areatzan ezagutuko dugu, aurtengo mezuaren edukia. Euskal Herria korrika. Bat, hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei. Euskal Herria korrika dio, Guzartegik korrikarako egin zuen abesti honetan, Euskal Herrian badakigu korrika bizi ahal izango dela, baina hemendik kanpo zer, gauza jakina da, mundu osoan daudela euskaldunak, hemendik kanpora joandakoak eta baita toki ezberdinetan euskaraz ikasten duen jendea ere. Zuek uste duzue korrikaren zuzeneko streaming ikusita soilik konformatzen direla? Hemendik kanpo bizi diren euskaldunak? Agian batzuk zinta batean egingo dute streaminga ikusten duten bitartean. Hori, bia. Ez nuen sekula pentsatu hori. Ja, egia. Imaginatzen dut, orain irudikatzen ari naiz, pertsona bat, pantailan korrika jarri, akaso korrika ez dakit garestik igarotzen, eta Gimnasioan jarrita pantailan korrika, eta zu zap, buah. Tetoa jantzi, hori lekuko bat egin ideia ona eman dut gimnasioentzako, eh? Eneko oso ona. Oso ona. A ber, korrika hasi behar naizen. Oñatin pasada, Ba horixe, korrikaren streaminga ikusita, ez, Euskal Herritik kanpo, korrika asko egiten dira, eta Goiuri badaukagu duela urte batzutako, Berlingo korrikaren giro soinua, eta apur bat entzungo dugu. Ez dut entzuten! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Nongoak dira hauek, Julen? Hauek Berlingoak, Berlingo korrika, entzule izango digu ez zuela, abestiaren ez zegoela prestatuta, Ez guk hausaz jarri dugu Gozategirena eta Berlingo bideoan ere, abesti hau agertzen da. Hain zuzen ere, 2013an egin zen korrikaren 18. ekitaldiari dagokion, eta entzun, egun hartan 0 azpitik 8 gradurekin aritu behar izan zuten, Presko, presko. Akaso egun hortan zintan bertan hobeto. Laster sakonduko dugu Berlingo korrika horretan, baina aipatzen ari garena zehatzago azaltzeko, korrika munduan bezala ezagutzen den ekimena zer den ere azalduko dugu. Euskal Herritik kanpo antolatzen diren korrika herrikoiak dira, bertako euskal etxeek, euskara ikasleek, irakasleek eta laguntzaileek sustatuak. Formatu txikiagoan izan arren, esanahi handiko ekimenak izaten dira. Euskararen aldeko mezua mundura zabaltzen dute eta diasporako euskaldunak saretu. Herrialde bakoitzean bere modura antolatzen da. Ibilbide simbolikoekin, lekukoak eskuz esku eramaten diran ere, ekitaldi kultural ezberdinak egiten dira, musika kontzertuak, mintzaldiak, bestelako topaketak, baina guztiek partekatzen dute oinarri bera, euskara erdigunean jartzea. Enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gay ginen, gehiegi izan ginen nahikoa ez ginen. Munduan zehar milaka pertsona ari dira euskara ikasten eta erabiltzen. Korrika munduan ekimenek indartu egiten dute komunitate hori. Ikusgarritasuna emanez eta elkartzeko aitzakia paregabea eskainiz. Askotan, korrika munduan urteko hitzordu garrantzitsuena bihurtzen da bertako euskaltzaleentzat. Gainera, ekimen hauek zubilana ere egiten dute. Euskal Herria eta munduko euskal komunitateak lotzen dituzte, sentimendu partekatua elikatuz. Lekukoa eramateak simbolikoki adierazten du hori. Hizkuntza bat herriz herri ez ezik, herrialdez herrialde ere pasatzen dela. Eserita zer itxoiten zenuen, beldurtuta. Nik Bruselan antolatu nuen korrika. Ara? Bai, bueno, nik eta hantxe taldetxo batek kontua da, banuela ezagun bat hemen Euskal Herrian korrikan ari zena, bueno, ez dakit AEKan ari zen lanean, edo ez dakit nondik nora, baino korrikako antolakuntzan ari zen lanean, eta berak deitu zidan, eta esan zidan. Goiuri, Belgikan zabiltza bizitzen, ez da, eta bai, eta Bruselan da bai, eta jo, ari gara hizketan, ba, kanpoan bizi zareten euskaldunekin, ea asmorik baduzuen aurten antolatzeko zerbait, eta esan nuen, ai ba, ze polita, hemen nagoela, ez, aprobetxatuko dut, 2017 uste dut, zela, eta esan zidan, bueno, badaukagu beste kontakturen bat, beste han bizi den beste euskaldunen bat, prest dau, bai, baita ere prest ba, antolatzeko, eta harremanetan jarriko zaituztet eta nik, ba, zoragarri, eta hantxe elkartu ginen etxe batean, hainbat euskaldun, elkar ezagutzen ez genuenok, eta korrikaren aitzakiarekin, ba, aizu, ezagutzeko aukera izan genuen, eta, bueno, ba, pare bat bilera egin genituen antolatzeko, ba, nola izango zen, kilometroa ordaintzeko, afari bat antolatu genuen, han badago, ba, ez dakit jarraitzen duen, bazegoen taberna bat, euskal taberna bat, Josu izeneko mutil batek iriki zuen hantxe Europar Batasuneko eraikinaren inguruan, eta bueno, langile asko joaten ziren hara, eta ba, han afari bat antolatuko genuela, eta afariaren prezioa, ba, afaria gehi ixa izango zela, ba, horrekin kilometroa ordaintzeko, beraz, aitzaki asko izan genituen festa egun bat baino gehiagotan egiteko, ze afariaren egunean izan zela, ba, korrika baino egun batzuk lehenago, egun hartan egin genuen gure festatxoa eta gure korrikaren, ba, ez dakit, aldarrikapena, eta gero, ba, bertan lortutako diruarekin, ba, kilometroa erosi eta eguna antolatu genuen hantxe erdigunean dagoen parke batean, eta hantxe ibili ginen korrika. Hotza egiten zuen, hori ere gogoan dut. Giroa hotza zen, baina oso gustora korrika, jende asko etorri zen. Jendeak erantzun zuen, bai. Jende asko etorri zen, eta gero joan ginen, ba, ez dakit, orain ez naiz gogoratzen, ze etxetara joan ginen. Hau da, ez ginen euskal etxera joan, beste etxe batera joan ginen, baina ez dut gogoan ze naziotako etxera joan ginen, baina hartu egin gintuzten, ez dakit, Galiziako etxea izango zen, ez dakit zer zen, baina hartu gintuzten eta bertan ospatu genuen, parranda egin genuen, eta loro bat zegoen etxe hartan, loro bat, eta loroak hozka egin zidan. Uste nuen esan behar zenuela, loroa jarri zenutela mahaieran ja, tipitapa, tipitapa, korrika. Hozka egin zizun? Hozka egin zidan. Zer egin zenion? Ba, hortxe eriko nintzen ni, Baztarrak nahasten. Bai, baztarrak nahasten eta korrika egin osteko Adrenalinarekin. Adrenalina, endorfinak eta Beste hitz batzuetan esanda, loroari, esaten dena, Bai. loroaren ongizatea apurtzen. Ongizatea ez, baina lasaitasuna agian bai. Beraz, Nik bezala horrelako esperientzia zoragarri bat bizi nahi baduzue, kanpoan bizi zareten euskaldunek, ba, aukerak egongo dira. 5 kontinentetan. Jo. Munduko 5 kontinentetan izango da aukera eta korrikaren bueltako 50 ekimen pasatxo egingo dira. Leku batzuk aipatuko ditugu, Sahara, Ipar Amerika, Erta Amerika, Hego Amerika, Europako puntu asko, zuk aipatu duzun Bruselakoa, gero aipatuko ditugun Berlin eta Bartzelonaren bai, Mumbain, Seulen, Tokion Melbournen, Sydneyn, Zeelanda Berriko Wanakan eta Mastertonen ere bai, besteren artean. Esan bezala modu eta formatu ezberdinetan egiten da korrika Euskal Herritik kanpo eta guk, lehen aipatu bezala, Berlin eta Bartzelonara egingo dugu. Lehendabizi Berlinen geratuko gara eta aurreko urteetan korrikaren buelta horretan, gure kontaktu edo bidelagun izan den Ainhoa Añorga, Berlinen bizi den euskaldunarekin hitz egin dugu. Eta kontatu dizkigu, martxoaren 21 horretan egingo den korrikari begira prestatzen ari direnak, lehenik eta behin galdetu genion Ainhoari ea, nolakoak izaten diren korrikaren aurreko prestaketa aste horiek. Korrika urtea dugunean, korrika antolaketa taldearen bileran egingo dugun bidea adosten dugu, zeren urtero bide desberdin bat egiten dugu. Eta manifestaldi bezala izen ematen dugu. Polizian esaten dugu ze bidetik joan nahi dugun, eta guk emandako bidea adostea espero dugu, batzuetan aldaketak izaten ditugu. Eta normalean ondoren bukaerako bazkaria eta lekua prestatzen ditugu. Hasiera berria, Bilbon ospatzeko tanba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Hori nolabait ere aurreko prestaketei dagokienean eta eguna bera ere nolakoa izaten den galdetu diogu Ainhoari. Korrikaren eguna bera, normalean goiz hasten dugu, zeren furgoneta jaso behar dugu, dekoratu, bozgorailuak jarri eta irteerarako lekura joaten gara. Oso hunkigarria izaten da, bai guretzat eta etortzen diren guztientzat, zeren denak daukate erlazio berezi bat korrikarekin eta oso pozgarria izaten da han denak topatzea. Eta gainera beti sorpresekin izaten da, zeren batzuetan eguzkia eta beroarekin, beste batzuetan euria, edo zero azpitik, 8 gradukin ere egin izan dugu korrika Berlinen. Ez da giro, 0 azpitik 8 gradu ez nuke nahi nik, korrikarako. Gogo deseatzen korrika hasteko beroan, sartuko baldin badira. Aurten ez dakigu ze eguraldi izango duten, martxoaren 21ean egingo dela bai, eta egun horretarako zer prestatu duten ere galdetu diogu. Aurtengoan martxoak 21ean egingo dugu korrika, edo ospatuko dugu korrika Berlinen, eta Moritzplatzen hasiko da, Oranienstrassetik barne, eta bukaera Mixbar tabernan izango dugu. Bertan normalean hizkuntzaren egoerari buruzko hitz batzu esaten ditugu, beti alemanez eta euskeraz, gure ekitaldi guztiak bezala, eta gero aurten patatak errioxar erara bazkalduko dugu, bai vegano forman eta veganoa ez denan, eta ondoren Lucha Amada D J-arekin musika eta festa izango dugu. Egun hori ondo eta denak batera bukatzeko. Ondo, Hori da, menua erabakitzea da eguneko gauza garrantzitsuena. Beroan sartzeko, -8 egiten baldin badu, patata batzuk, bero-beroak ederki sartuko dira. Euskal Herrian ohituta gaude, korrika gure kaleetan, ikustera, zirrara eragiten digun zerbait da, baina Ainhoari galdetu diogu, Ainhoa, berlindarrak harritzen dira han, korrika ikusten zituztenean? Beno, berlindarrak ez dira manifestazioekin harritzen, baina korrikaz doan batekin bai. Beraz, korrika zer den argitzen duen eskupaperak banatzen ditugu, alemanez idatziak, eta mikrofonoan ere bai alemanez, eta nola Kreuzbergen turko asko bizi denez, turkiarrez ere, korrika zer den azaltzen dugu. Eta noski, hasieran beti gurekin edo guretzat bidea ixten duen poliziari ere esplikatzen diogu ez goazela oinez, baizik eta korrika joan garela, eta beraiek ere korrika egin beharko dutela. Hurrengo batean galdetuko diguna da, ea poliziek ze aurpegi jartzen duten, Inguru hartan ibili barrutenean, korrika ibili barrutela esaten dienean, eta Ainhoarekin azken galdera bat ere egin genion Ainhoari, Berlingo korrikaren inguruan, galdetu genion, ea, bertan dauden euskaldunez gain, alde batetik bertakoek ere berlindarrek parte hartzen ote duten, eta bestetik Euskal Herritik ere jendea joaten ote den. Korrikak parte hartze oso zabala dauka. Jende askok hartzen du bertan parte, bai gure eta unibertsitateko euskarako ikasleak, eta Berlingo beste elkarteetako lagunak ere, zeren guk beti lankidetza daukagu beste elkarteekin, eta noski horiek ere parte hartzen dute gure korrikan, bai galegoen edo katalanen elkarteak, edo bai beste kurduen elkarteek eta abar. Eta gainera euskal kultura eta hizkuntza interesatuak ere, beste Alemaniako hirietatik ere etortzen dira korrikara. Beraz, parte hartze handia izaten da. Euskal Herritik gutxiago izaten da, adibidez 21ean egiten dugunean oraindik oporrak ez dira izango, baina urte batzuetan egin izan dugu oporrak, eskolako oporrak direnean, eta bertan urte batean ere izan genuen Berlinen oporrak egiten zituzten klase oso bat gurekin korrikan parte hartu zutena. Beraz, denetik izaten da. Eta hemen dena da posible, ble, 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 ble. Gure ritmora, klikiti, egin klika, nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Eskertzen diogu, Ainhoa Añorgari, Berlinen korrikaren inguruan antolatzen den horren berri eman izana, eta Alemania utzi eta Euskal Herrirako bidean, Bartzelonan egingo dugu hurrengo geldialdia. Kataluniako hiri horretan ere hilaren 21ean egingo da korrika, eta bertan ere festa giroan pasako dute eguna. Leire Olariaga dabil antolakuntzan, eta berari ere lehenik eta behin, prestaketa lan horiek nola doazen eta nolakoak diren galdetu diogu. Barcelonako korrikan antolakuntza dexente lanpetuta eramaten ari gea. Hasi ginen batzen, azaro alden, eta ordutik, lan dexente auki dugu. Baina, aurreko hilabeten otsailin auki genuen, bueno, egin genuen sagardo egun bat dirua, lortu ahal izateko korrikako, eta kriston ambiente polita sortu zan, bai, Euskal Etxeko giron, eta baita, antolakuntzan arten, eta nik uste dut bai, oso pozik gaudela, sortu duen taldiakin eta, egiten ari gean lanakin. Eta orain bereziki eguna gerturatzen ari dela, nik uste dut, pixkat estresatugo eta urduri pixkat igual baita ere, baino oso pozik baita ere, bakigulako egun oso polita izango dela, eta goguakin egia esan, bai. Ahotsean ilusioa nabaritzen zaio, Bai. Urduritasuna eta estresa, ez dira ageri. Zu urduritasunarekin ibili zinen eta estresatu zinen Bruselan antolatu zenuenean? Momenturen batean bai, Uste dut momenturen batean, bai aritu ginela, kezkatuta, ez dakit, beti daukazu beldurra, jendea ez da azalduko aurten, edo eguraldiak zenbateraino baldintzatuko du eguna, eta izan genituen horrelako zalantzak, baina oroitzen dudana orain dena ona da, Bai, hori ere ez da txarra, Nahiz eta aurretik burua ustekin ibili, gero geratu zaizun oroitzapena ona baldin bada, gauzak ondo joan ziren, seinale. Bartzelona, martxoako 21, ze egitarau prestatu ote dute? Korrika Bartzelonan izango da martxoako 21en, eta eguneako dakaun egitaraua da, hasiko gea korrika, Euskal Etxetik, da hola Bornen, eta, ingo ditugu, 8 kilometro gutxi gora bera, Sants arte. Eta, bidetikan egongo ja pare bat geldialdi, castellersak eta, dantza ekitaldi bat eta hola edukiko deu. Eta, gero behin ja iriste geala Can Batllora, herri bazkai bat antolatu deu, gero bingo musikatu batekin, eta arratsalde gaueako, 3 kontzertu dazkau. Esan ezin, Mason eta Xaribari. Eta hoixe da egitaraua. Korrika milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Ederra plana. 8 kilometro aurrena, Bi geldialdien kontua aipatu du, baina 8 kilometro egiteko sasoi punttu, gutxieneko sasoi punttu bat, behar da. Ikusiko dugu nola joaten den egun hori, baina Leireri ere Ainhoari bezalaxe galdetu diogu ea bertakoek zer erreakzio edo nola bizi duten korrikaren kontua. Nik esango nuke baietz, dexentea jende harrituta geatzeala, ikuste gaitunen hor korrika, baino, bueno, baita ere iruditzen zait oso polita dala, jendeak pentsatzea, ber, hauek zertan ari dira. Baina, bueno, niri pasa zait, lagunei kontatu nahi izatea, bai, korrika, ez dakit zer, antolatzen gabiltza, ez dakit zer, eta geatzeiala pixkat flipatzen itxoin. Baina, manifestazio moduko bat, baina korrika itxoin zer, baina, bueno, nik uste dut bai oso polita dala, bereziki horregatik, ba, korrika bat Barcelona ekartzia, eta ba, hasteko como Barcelonako jendia erakustia bira zer ari gean iten, eta ere bai beraiek sentitzia balduela izan parte korrikana. Eta osea, gainera ematen da. Osea, adibidez, tiketak, bazkalirako tiketak saltzen ibili ginen orain dala aste bat, eta katalan dexente etorri zian baita ere tiketak erostea bazkaitako, así que bai espero dala katalan jendia ere bai elkartzia guregana. Incluso baita ere, katalan jendia euskara ikasten ari dana, hori ere bai importantia. Milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bide batez entzuten ari garena da Xabier Amurizak egin zuen korrikako lehenengo kanta, 80ko hamarkadakoa. Lekutan geratu da, 1980a. Leirek aipatu digu bertako jendea, ba, harridura bai, baina bueno, gero, ba, gerturatu ere egiten dela, parte hartzen duela, eta Euskal Herritik joaten ote da jenderik? Eta bai, egia esan baita ere espero Euskal Herritik jendia etortzia. Ja gure antolakuntza taldeen batzuk 11 lagun ekarriko dituzte, beste batzuk ez dakit ze lagunek esan diela bat hostila, así que bai, jendia hasia enteratzen Bartzelonako korrikataz, eta Euskal Herritik baita ere ba etortzea jendia. Ba, hortxe planako, Juri. Kontzertuak eta antolatuta nire joango nintzake. Barcelona edo Berlin, edo esan duguna, munduan zehar, mundu osoan zehar, 5 kontinenteetan, beste 50 baino gehiago, nik hasieran esan dut Euskal Herritik kanpo izango naizela, gauzak ondo, Bartzelonan izango naiz. Ez dakit 8 kilometroak egingo ditudan korrika, baina saiatuko gara. 6 behintzat, Julen. 6 behintzat. 8 bi geldialdirekin izan da, akaso, gero horrela, txak, bermut txiki bat jartzen baldin badigute bukaeran, fresko azeituna batzurekin. Ibiltzen zarete korrikan? Ez. Ateratzen zarete korrika egitera? Ez. Ni, ba, ez. Ez. Hemen. Zalantza, ni, ez. Ba, amaitzeko esan bakarrik hori norbaitek munduko txokoren batean egingo diren korriken inguruko informazioa nahi baldin badu, korrika.eus webgunean duzuela informazio guztia, eta hemen edo munduko edozein bazterretan, baino hartu parte korrikan. Mundua zurekin, Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Berdin da non hasten den, orain beti da hemen, pentsatutakoa, pentsatuta hitzekin. Ta berriro egin, korrika zurekin, arantzak erauzteko elkarren ederrez. Ta berriro egin, mundua zurekin, beti baitago norbait. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Martxoak 12garrena du eta aipatu dugu gaur glaukomaren mundu eguna dela eta aipatu nahi genuela. Horren inguruko zertxobait eta horretarako Xabi Arrieta ekarri dugu gure mahaira. Egunon, Xabi. Egunon. Zer moduz zaude? Ondo, gaur ondo. Ondo, zu Bai. korrika ibiltzen zara? Noiz behinka hola igual. Vale. Bi urtez behin korrika iristen denean, noiz behinka, nik orduntxe. Orduntxe, bai, Nik ere bai. Gero 6 hilabeteko agujetak. Tira, Xabi, baina zer da glaukoma? Ba, glaukoma begitako gaixotasun bat da, ez? Nerbio optikoai kalte egite dio, eta askotan da begi barnean dagoen presio altuagatik. Gertatzeana da, ez bada juten begia errebisatzea edo, ba, presio eta pantailangatik handitu itea, eta presio horrek ba egiteu gutxiago ikustea, eta ez baduzu behar danen proba egiten edo errebisioa pasatzen, ba, ikusmen periferiko zimurtu itea eta bista galtzen zoaz. Hemen arazoa da, hasiera batean pentsatzen dut ez duzula nabarituko, ez zarela ohartuko. Ez, hasieran ez duzu nabaritzen, baina behin ja nola gaixotasun kroniko bat dan eta itzulezina, pues asintomatikoa da, lehenengo etapatan sintomaik ez daukazu, baino esan behar da kolirioekin, laserakin edo zirurgia batekin tratatu daitekeela presioa murriztu eta behintzat sintoma horiek txikitu. Baina bi mota daude. Bai, angelu irekikoa, dala glaukoma kronikoa, eta angelu itxiko glaukoma. Lehenengoakin hasiko naiz, lehenengo azalpenakin, eta da ohikoena. Angelu irekiko glaukoma kronikoa, glaukoma mota ohikoena da. Hau pixkanaka garatzen jotea, pixkanaka gertatzen da, eta begiak behar bezain ongi drenatzen ez duen fluidoa, ba, hor, begian kornea eta barruan hor irisa eta dauden toki guztietan, likido bat sartzen zaizu edo ez duzu ondo kanporatzen, eta horren ondorioz begian presioa handitu eta nerbio optikoa kaltetzen hasten da. Mota hau ez da hain mingarria, eta hasieran ez du inolako aldaketarik eragiten ikusmenen, baino lehen esan duten bezala, eta irakurri ditudan argitalpenak eta zientifiko hauek esaten dutena, ahal dan azkarrena proba egiteko eta likido hori begitik kentzeko gaixotasunak motzago, motelago handitu dadin. Hau ez dela geurea, herri faltsu bat izan dugula maite. Pertsona batzuk nerbio optikoak izan ditzakete, baino begi presio normalekiko sentikorrak. Hau da, pertsona batzuk, bo, denok sintomak eta ez diteu modu berean sentitzen, eta hemen bai sartzen da pertsona batek nola ditun bere begiak, ez? Adina bai tartean sartzen da, gaztetxogok bai igual sintomak gutxiago pairatzen dituzte eta orduan presio hori hobeto daukate, baina behin ja betaurrekoak edo lentillak eta erabiltzen dituzten eta adinez ja pixka bat zaharragoa baldin bazea, sintoma horiek handiagoak dira eta gehiago sentitzezu begian zerbait daukazula eta molestia hori bertan sentitzezu. Orduan, garrantzitsua da maiz joatea medikura. Bai, beste gaixotasunekin bezala, bai tripako mina, burukoa, beste edozein gaixotasunekin, medikua joan behar da, proba edo errebisioak noizbehinka egin behar duzu, eta hor bai behin ikuste badute zure presioa ez dela egokia edo, behin tratamenduak edo ahal dan azkarrena min hori edo daukazun problema hori gutxitu, eta ba hor garrantzitsua da begitako azterketa horiek maiz egitea. Ta honako hau ukatuko dizudala. Azkenean hori ere bada ez, bestela tentsio arteriala bezala, begiko tentsioa ere neurrian baldin badaukazu, bai. Ba, arrisku gutxiago daukazu begiaren barruan gerta daitezkeen, ba, edozein motako ezbeharrak izateko, eta zorionez, ba, tentsio arterialaren kasuan bezala, badira tratamendu aukerak, pilulak eta bestelako moduak, ba, tentsio hori ere kontrolatuta izateko. Bai, hor askotan guk gehiago atentzio jartzen dugu hor miopia, hipermetropia eta holako, baina ez diogu hainbeste garrantzia ematen tentsioai. Hori da. Proba beti egiten da hor sustoa, begian ematen susto hori, baina hori garrantzitsua da azpimarratu behar da, holako gaixotasunak ekiditeko. Eta gero daukagu angelu itxiko glaukoma. Bai, angelu itxiko glaukoma, pues, honek eragiteu, ba, pertsona baten irisa begiko dreinatzea angelutik oso gertu dagonen, gertatzea mota hau, eta hemen gertatzen da, irisak drainatze angelua blokeatzeu, eta orduan Zuk geroz eta gutxiago zoaz ikusten. Hala, ikusten duzu angulo muerto bezala ezagutzanak kotxetan dela, ba begiakin berdina pasa da. Geroz eta gutxiago zoaz ikusten eta zure bista edo zure angelua geroz eta blokeatuago geratzea. Ben badaude horrela sintoma batzuk aipatu nahi dituzunak pixka bat alerta egoteko, ezta? Gure entzuleak. Sintoma hauek egia esan irakurri nituenean eta ikusi sintoma hauek igual egunerokotasunean ahal dituzu eduki, baina bai da behin adibidez dira min handia begian. Hau egun batean bat daukazu igual ez da, ez du esan glaukoma daukazula, baina ja behin egunean bai, egunean baita ere min handia daukazu bat, begian, buruko mina, begia gorritzen joaten zaizu, pantaila aurrean zaudela edo ez zaudela. Urdaileko mina edo goragaleak ere bai, hemen eragina du. Ikusmena lausotu eta zaizu, ba, hor ja bai preokupatzen hasi, ze agian glaukoma daukazu eta arazo bat edukiko zu hurrengo urtetan. Angelu itxiko glaukomak itsutasuna eragin dezake berehala tratatzen ez bada. Hori kontuan edukitzeko kontuan hartzeko, modukoa. Bai, hasieran lehen esan duen bezala, ez, sintomak ez dauzka, baina behin ja eboluzionatzeo hau, ba, zure bistak ez du asko funtzionatzeko. Nik adibidez miopia daukat. Eneko, zuk ere miopia daukazu? Nik ere bai. Bai. Arrisku gehiago daukagu? Bai. Hara. Bai, baina, bueno. Bai, hori kontuz ibili behar du. Halakotan zerbait daukagunok beti arrisku gehiago. Berdin dio zertan, beti gehiago. Eta badago, bazakit, adinak ere eragina dauka. Bai, hemen muga 40 urtetik gora jarri dute. Ez dakit ze eragin daukan urteak. Igual 30ekin pertsona batek eragin gehiago dauka 80koa baino, baina bueno. Zientifikoek 40 esaten badute, guk 40 urte hartuko dugu muga. Eta baita ere aipatzen dute gainerako beste osasun arazo dituztenak, eta hemen diabetesa o migrainak odolan zirkulazio txarra bezala aipatzen dute, bai bai aukera gehiago glaukoma garatzeko arrisku hortan. Gero zu zeuk esan duzun ere, bai, ez, Xabi, pentsatzen dut, aipatu duzu, ba, begian bestelako gertaeraren bat edo izan duen, nolabait ere, begi erasandako begi bat baldin bada, o sufritu den begi bat baldin bada, akaso, ba, ez dakit, errazagoa izan liteke edo propensoagoa edo... Bai, hemen sartzen da hor puntu bat, ba, begian beste istripuren bat izan baldin baduzu lehenik, ba, hor baita arriskua handitzea, ze igual zure begia afektauta bezala gelditzea, hor nerbio batzuk ez dira behar bezala osatu, eta hor bai faktore, kontuan hartzeko faktoreak dira hor glaukoma izatekotan, o behintzat ikustekotan. Tratamendua badago. Bai, nahiz eta kaltea iraunkorra izan glaukomana, eta ezin dan itzuli, hala ere medikamentu eta kirurgiak kalte gehigarri horiek murrizten lagundu dezakete. Behintzat, guztiz sendatu ez arren, behintzat, zerbait zeoze gutxitzea badago. Hori da, hori da. Bueno, ba, mezu horrekin, Baikor, bukatuko dugu. Bai, baikor bukatuko dugu, baina esan ez entzulei joateko oftalmologoaregana begiratzeko eta ba, ez alboratzeko, ba, sintomaren bat edo topatzen badute, mesedez jaramon egiteko eta begiratzeko, ez da, Xabi? Bai, askotan gutxiago ikuste du, eta horrek ez du esan nahi glaukoma daukala. Da, Hori da. begia nekatu zaigula hainbeste pantailatan behatu ezkero, orduan lasai ibiltzeko. Hoi da, ba, Xabi Arrieta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Gaur, esan bezala martxoak 12 glaukomaren mundu eguna da, eta bueno, tartetxo bat eskaini nahi genion, ba, hementxe gure entzuleen artean, ba, abisua pasatzeko behintzat. Eta glaukomatik lehen aldietara igaroko gara, badakizue Pablo Zurutuzak lehen aldiz berriro tartea eskaintzen digula noizean behin, eta gaurkoan, ba, horixe atal berri bat entzuteko aukera izango dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Egun on entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artista bakoitzaren atzean beti dagoelako gazte hasi berri bat. Gaur, Garazi Labaka. Egun on, Garazi. Noiz izan zenuen erlazioa lehen aldiz dantzarekin? Ba, a ber, ni txiki txikitatik hasi naiz dantzan. Etxean ere salan beti tenun dantza, ezin montatakoa. Baina, bueno, 5 urtekin hasi nintzen, de repente klasen entzun nun bale ite zutela batzuk. Eta ni, ama, egin eat bale. Eta nire ama, bale. Ba, jo nintzen baleteko klase bat ikustea. Maitemindu nintzen, eta 5 urtetatik, pues, baletiten hasi nintzen, eta aldi berean euskal dantza ere bai, bai eskolan eta bai kresalan, eta hortik aurrera orain arte, 22 urte dituten arte. Eta zure etxean, zure familian, dantzak ze presentzia izan du? Ba, bat ere ez egia esan, osea, nere etxean ez da artista etxe bat, ez ezer ez. Bakarra naiz, dantza ikasi nahi duena, edo behintzat, ez dakit, artista munduan sartu nahi duena. Egia da amak euskal dantza bai egiten zuela txikitan, eta, bueno, beti egon dela, tradizio edo folklore kutsu hori, baina ez du inolako presentziarik izan. Eta kontatzen diguzunez, txikitan, bueno, eskolan hori entzun eta dantzan sartzen zera, bale egiten hasten zera, baina noiz hasten zera dantza serio hartzen? Ba, esango nizuke dantzertira sartzean, Bilboko goi mailako eskolara sartzean, baina nik uste dut lehenagotik zetorrela. DBH lautik edo batxilerren zehar, nik uste ja serio hartzen nula dantza, ze ni institutura juten nitzan, iten nituen nere klaseak, baina gero arratsalde guztia pasatzen nun dantzan. Eta ez dut inoiz galdu uste dut entsaioren bat eskolagatik, azterketengatik. Orduan nik uste argi nekala eskolakoa zela egin behar bat, egiten nun, institutuan egin beharrekoa, baina gero ja seriotasunez hartzen nuna dantza zen. Eta ordutik argi zenuen dantzari izan nahi zenuela? Ez dakit, ez uste dut ez dela inoiz institutuan behintzat serio planteatu dantzari izate hori. Ez zegoelako aukera hori nere buruan, baina bai, orain bai, behin hasita dantza bidea, goi mailako eskolan eta orain, La Factoriako formakuntza honetan, bai ikusten da aukera bat, bestela. Eta lehen urte hauek nolakoak izan dira? Bueno, gorabeheratsuak, gogo askorekin eta beti esponja bat bezala dena xurgatzen, informazio berri guztia, batez ere dantza garaikidean, dantzertin hasi nulako. Orduan, ba, ikasi, jaso, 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 eta nere burua ezagutzen, batez ere, mundu honetan. Urteak dira ja, bueno, dantza munduan zaudela, eta emanaldi bat baino gehiago ja egin dituzu. Baduzu konkretuki bat besteak baino lehenago gordeta? Emanaldi guztiak dira bereziak, ze beti dago imprevistoren bat edo zer gauza pasatzen dena, baina bai esango nuke bat konkretuki, aurreko urtean, laugarren mailan, karrera bukaerako proiektua egin genuen, Basazuria deitzen zena, eta bai izan zen prozesu profesionalago bat. Azkenean ez da eskola barruan egiten dan zerbait, joan ginen harrobiara, erresidentzia bat egitera, teknikoekin egon ginen lanean, ikusi genuen Ze lan dagon sorkuntza batean, ez dela bakarrik dantza egitea, dantza sortzea, baizik eta teknikoki ere ze lan dagon, dantzari bezala ere nola moldatu zure burua. Bai, nik uste hori izan zela hola emanaldi bereziren bat. Zeren ingurukoa zen? Basazuria berez gaia, bueno, lau dantzari ginen, eszena gainean, eta mendi batera espedizio bat egiten ari ginen, hori zan gaia. Baina horren atzean bazegoen mendia metafora bezala bat zen, eta mendia azkenean gure bizitza zen. Orduan, aurrera egiteko pauso bakoitzean gertatzen ziren trabak, bakoitzak nola superatzen zituen, talde lana nola ematen zen, hori lantzen zen dantzaren bidez. Eta horrelako zerbait sortzerako garaian, taldean egiteak laguntzen du edo eragozten du? Bi puntu dauzka. Alde batetik bakarrik egiteak, estudioan bakarrik egotea oso gogorra dela uste dut. Eta oraingoz ez naiz askotan egon, estudioan bakarrik sortze prozesu batean, baina talde lanean ere nik uste argi egon behar direla rolak eta taldean aukeratu, jakin nola entzun bestea eta besteak nola entzun zu, denok puntu berdin batera jotzeko. Nola azalduko zenioke dantza sorkuntza, bere funtsean, inoiz probatu ez duenari? Ohituta gaude entzutera idazleak, entzutera musikariak, eta nahiz eta agian ez diren hain fisikoak haien lanak, behintzat, metodologian ezagutzen dugu haien lan egiteko modua gehienetan. Baina ez da hain ohikoa izaten dantzari bat entzutea sorkuntzaren inguruan. Ba, nik esango nuke, bale, sorkuntza prozesu bat gutxi gora behera, arte mota ezberdinetan, bakoitzak bere prozesua dauka, baina nik uste dut dantza bereizten dela, adibidez antzerkitik asko, ez duela zertan gai bat, edo narratiba bat, edo istorio bat egon behar bertan. Dantza sortzerako orduan, zu sortzen has zaitezke, kualitate fisiko batengatik. Igual horrela oso abstraktua ematen du, baina zu dantzari bezala formakuntza batean ikaste dituzu mugimendu, mugitzeko era modu pila bat, eta hasi zaitezke inprobisazio batetik, espazioa nola konposatu, fisikoki has zaitezke. Ez du zertan beti istorio bat kontatu behar, gai bat, emozionala izan, ez, izan daiteke guztiz neutroa esango dugu. Bai, nik uste hori dela berezitasun, oso nabarmena dantzan. Eta hori izaten da zure egiteko modua, inprobisaziotik hasi? Neria bai, ni oraintxe bertan nago sorkuntzan oso murgildua, nahiz eta beti dagon interprete moduan ere dantzari bezala beti sortu behar duzun zerbait, nahiz eta koreografoak zuzendu, beti uzten dizu, tartetxo bat zuri sortzeko. Baino bai, neri konkretuki, erresago egite zait fisikora jotea zuzenean, hartu nere gorputza, mugitu modu batean, bestean, gai bat nola azaldu nere gorputzarekin. Baino, askoz zailagoa iruditzen zait hori, fisikora joan baino. Lehen aipatu duzu aurreko urtean karrera amaierako lan horretan, emanaldi hori gordea zenuela, eta momentu hortara itzuli nahi nuen. Esan duzu izan zela prozesu inoiz baino profesionalago bat zuretzat. Hori barrutik horrela sentitu zenuen, uste duzu kanpotik ere horrela nabaritu zela, zure inguruak adibidez? Nik uste baietz. Azkenean, familikoak edo lagunak beti bai, bueno, dantza ikasten du, baina asko lagun eta familiako asko joan ziren emanaldi hori ikustera, eta bai ikusi zutela, ostras, de repente dago antzoki batean, adibidez, Errenterin egon ginen, Gasteizen, Barakaldon, eta bai ikuste duzula de repente zure laguna, zure alaba, estean toki batean. Argi edo teknika asko duen ba, prozesu batekin, proiektu batekin. Eta bai uste dut ingurukoentzako izan zela, ah, bale, serioa da hau. Osea, bale, nire alaba ez dijoa dantza ikastera eta ja, eta egite ditu mugimendu batzuk eta ja. Nik uste bai izan zela, ostra, bale, gauza serioa da, dantzaria izan nahi du, zeo ze profesionala da. Eta ingurukoen segurtasun horrekin alderatuta, hori asteburu bat izan zen, astelehen horretan iritsi eta zein da hurrengo pausoa karrera bukatzen denean? Nola sentitzen da momentu hori? Bueno, ba, uste dut karrera bukatzean kriston bertigoa nekala, batez ere rutina bukatzen zelako, txikitatik beti eduki duzu rutina bat, dantzan ere, eduki duzu rutina bat, abiz dantzertin unibertsitate bat da, karrera bat da, eta de repente ikusten zea, bale, eta orain zer? Osea, igual lagun askok, bueno, pues hasiko naiz oposaketak egiten, ez dakit zer, eta ni en plan, eske ez dakit nondik hasi. Orduan, ba, sartu nintzen beste formakuntza batean, orain La Factorian nago, Iruñan, dela ja profesionalagoa bestela, dantzari bidea hasteko, ba, ez dakit, helburu batekin, eta bai dela, ba, goizeko 9etatik 5etara dantza. Ditugu teknika ezberdinak, irakasle ezberdinak, eta berriro ere, pues, xurgatze prozesu horretan, esponja bat bezala, beti, dena jaso, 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 eta gero ekainean hau bukatzerakoan, ba, ikusiko dugu. Ekaineko, osea, ekaina iristean, zein da zure helburua, La Factorian bukatu ondoren? Ez daukat bide itxirik, ez daukat helburu konkreturik, oso irekia delako. Uste dut oraintxe bertan formakuntza intentso hau eta gero bai behar dutela, geldialdi momentu bat, edo gelditzeko momentu bat batez ere burua. Fisikoki bai energia daukat, baina uste dut mentalki oso intentsoak izan direla 5 urte hauek. Orduan bai behar dutela gelditzen momentu bat eta galdetu nere buruari, bale, zer nahi dut, nondik jo nahi dut, pixkat prozesatu eman diaten informazio guzti hau, eta gero bai etorkizun batera, lehenik eta behin bai joan nahiko nukera kanpora. Euskal Herritik kanpo, Europan zehar batez ere, joan nahiko nukera ikustera benetan dantza industria nola dagoen beste tokitan, eta bai, eta probatzera gauza berriak, dantzari bezala ea nun ikusten naizen ere bai, oraindik sortzaile moduan ez naiz ikusten, uste dut geroago etorriko den gauza bat dela. Baina bai, hori da nere helburua. Industria aipatu duzu eta horren inguruan galdetu nahi nizun, Europakoaz gain, euskal industria, ba, euskal dantzari batek, zuk egin duzu markatutako bidea, ez? Euskal industriak markatzen du bide bat, karrera bat, formakuntza batzuk. Nola ikusten duzu hori, Euskal Herrian dagoen panorama, euskal dantzari batentzat? Ba, esango dizut, Euskal Herria ez dagoela hain gaizki. Konparatzen badugu, Espainiarekin adibidez. Uste dut hemen badaudela erresidentza toki asko, laguntzak, uste dut konparatuta ez dagoela hain gaizki. Adibidez, konparatzen badugu, ez dakit, Espainiarekin, eske ez dago laguntzarik, gobernuak ematen, eta ez dago ia ezer ez. Eta beti jartzen gera begira Europara, adibidez, Belgika, Alemania, Holanda, osea, herrialde horiek dantzari batentzako nik uste diala amets bat. Osea, bertan, herri guztiak dakate antzoki bat, konpainia bat, eskoletan batez ere sartzen dute dantza eta kultura oso normalizatu dago hitz egitea dantzaz, ikustea dantza emanaldi bat txikia zeanean, hemen ez dugu hori jasotzen. Osea, zu jute zea igual Euskal Herrian adibidez bai nik uste folklorea eta tradizioa oso sartuta dagoela, eta nolabait hori jaso dugu, eta oso garrantzitsua iruditzen zait. Baina ez baduzu jarraitzen eta ez baduzu juten zara institutura, zure gauzak egitea, eta punto. Gero ez duzu jasotzen, ez dakit, zure gorputza ez duzu ezagutzen. Nik uste hori dela garrantzitsuena. Ume batentzako, mugimendu adierazpena. Orduan, bai. Ba, Euskal Herria ez dago hain gaizki, baina segun zeinekin konparatzen dugun. Zer du gaur egungo Garazik, Garazi gaztetxotik? Nik uste mantendu deten gauzarik garrantzitsuena edo izan dela dantzatzeko beharra. Dantzatzeko beharra, dantzatzeko gogoa, edozein tokitan nagoela beti nago mugitzen edo analizatzen ingurukoa, edo nik uste mugitzeko behar hori ez dela galdu. Keep calm and bigarren kafea.